Noa, atzatik bakarrik ikusten zaizu, horren bai, olain bai. Egunon Zugatz, kaixo. A ber, neuk emango dut buelta Noa ere grabatzeko aurpegiz. Bai, kaixo. Ian, zer nahi dezu? Ontsen baitia, ontsen, cariño. Ontsen.
Ongi. Kuku, Oyan. Ingo dugu kuku, etorri kuku egitera, ara? Guazen kuku egitera, Maialen, guazen kuku egitera. Bai. Eskoian dagoan baina ez da pasatzen. Txixen dioz, Ai, kuku bale. Ande. Guazen kuku egitera. Ande. Txekia, karen, bitu. Bitu. Kuku. Zein vamos. Kuku. Ane. Ane. Zine, dut kuku egitera. Oi, orain duzu. Ya, poquito txakurra. Cuckoo!
Unax! Txikieta ardi zuriak, batu oio elefante ezen inor falta, ez dakit ondo esan dudan guazen berriro aztera. Salto, salto, hola, hola. Hola, soy hola.
Katu oio elefante ezen inor falta, ez dakit ondo esan dudan goazen berriro astera. Talanderreke seguru. Mama. Mama. Bidali. Asko jaten nuen tataloa, laster egin nintzen handia, laster egin nintzen ama bezala, ama eta aita bezain handia. Ondi unekin gozatezu, bai, hola bazkaltzen baduzue, bai. Ondi nun zaudetan. Barria falta zaizu egurrez. Etorri! Haber deitu animalieri fuerte! Animalia! Etorri! Haber, nono torren hamen. Txikian, bea txikian. Kurra! Pintxo! Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten.
etorriko da, alferrian etorriko da, ara ditxo ere badako. Kristona bere bat, triziklo batean, trompa du aurrean, izatxa atzean, ja, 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 elefantea da. Hala! Eta hori nora etorriko da? Nora etorriko da, salto, saltoka? Nora etortzen da salto, saltoka? Tximinua! Etorriko da tximinua? Tximino bat ikusi dut ikastolan, adarrez adar, salto, saltoka. Tximinua, gurekin jolastera. Eta hori badakizu zein etorriko da? Animalien erregea eta badakizu zein dan? Lehoia! Nora ditzen du lehoia, lehoia? Wau! Wau, nora ditzen du lehoia, kametxe? Wau, lehoia! Lehoi baten bilanoa, lehoi baten bilanoa, handiena hartuko dut, handiena hartuko dut. Ez dut beldurrik, begira zenbat lore, begira zenbat lore. Aham, aham, ala bat, ala bi, eta hiru. Zeuden kokodrilo eta tximua, arratoi txiki eta arritxuria, katu oio elefante ezen inor falta, ezakit ondo esan dudan guazen berriro astera. Txakurran izango diogu lehenengo agur agur. Agur, txakurra! Agur, agur! Agur, agur, agur! Eta horrein zein jungo da? Apetxua jungo da? Agur, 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 agur! Agur, agur, agur! Ine agur, agur! Agur, agur, agur! Launio elefantia! Trompa! Trompa! Tximino ere batua. Agur, agur, tximino. Agur, agur. Eta arazkena zein berritxu daztena. Lehoia. Lehoia berritxu daztena. Agur, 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 agur. Eta behitxuan zein dagoan. Eskuak gerriti. Oran hanka puntatik. Gero belaun gainetik,
lurra joaz azkeni. A ver, platillo, a ver. Aparatxo, aparatxo, zein ederki, zein ederki. Aparatxo, aparatxo, jolasten goizetik. Eskuak gerritik, orain hanka puntatik. Gero belau gainetik, lurra joaz azkenik. Zein eraztuko diogu? Txinito eraztuko diogu? Zer etxutan txinito? Txin, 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 txin. Naiz txinito txintxufa, txinatik natorrena. Ni naiz txinito txintxufa, txinatik natorrena. Tiki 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 tiki. Tiki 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 tiki. Trompa, trompa. Ikusi-ikusian, teilatu gainean, kristona berea, triziklo gainean, trompa du aurrean, izatxatzean, ha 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 ha, elefantea da. Zer etxen hau pintxo? Horra zen etxen hau. Bi eta hiru. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data. Ez du kosta egiten, begi bat izten du jolastu nahi batu. Txuri beltza data, ez du kosta egiten, begi bat izten du jolastu nahi batu. Eskuan dako, nolakago eskua? Eskua, eskutxoa, eskutxoa, non zaude, hemen nago, kaixo laguntxoa, kaixo laguntxoa, txapela, zorbaldan jarri zai, usoa, besoetan lolo, partina, eskuetan atzamarrak, eskuetan atzamarrak, zer joko dut orain, gitarra. Bi eta hiru. Zeuden kokodrilo eta tximua.
txiki eta arditxuriak, gatu oio elefante, ez den inor falta, ez dakit nola zandudan guazen berriz astera. Apapara jungo gara, bale? Jungo gara apapara? Bai! Guazen apapara da. Opi! Guazen apapara! Guazen eneko! Guazen! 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 Apapara jungo gara, aber eneko! Ian. Agur, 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 gero arte. Agur, agur, Laia, agur bihotza. Kaixo, kaixo. Ja, lapikokoa da hori unai. Lapikoari ipini jozu. Ze beste gelara zoazte, beste gelara, bai, aldapatikan. Kaixo, kaixo, kaixo Garazi. Kaixo Asier, Noa. Unai, Asier, Erik. Kaixo. Eta hemen zein dago hemen Unax. Unax. Kaixo. Kaixo. Erik ere badator aldapatikan. Badator Erik ere. Ane. Kuku. Zer oinatzea. Aber, Ane, nuntzago Ane, Ane. Ane, nuntzaude. Kaixo, Ane. Kaixo. Ze ondo egiten dezue katuka, Ze edarki. ¡Hola, chiquito! Zapatillo nudos. Tipitapa. Tipitapa gustatzen altzaizu, Ane. Bai, tipitapa. Ai. Ta? Zer unai, zer pasau da ba? Zer pasau da?
Oso ondo noa! Ui, aldapa bajatu duzu! Eta orain gora berriz. Zer zabiz, pasieran unai? Pasieran zabiz? Garazi, zer gertatu da ba? Unai, zer zabitzane? Amir. Zer garazi? Eneko hori hartu beharko jot pixkat, eneko ez dugu hartu, ez da? A ber, ene, laia, zuen esnatu zerata! Kuku! Kuku, laia! Aneneko bator, azkar. Nundo Azel, Azel. Auzo garazina dela, txupetia. Hola. Azel, etorri zara zu ere. A ver, Kaixo, Azel, kaixo. Biar arte.
Venga. Suerte. Gero arte, agur txenki. Musika ipiniko du, ba? Bai, ipini pixkatxo bat, ezta? Ba, ez dakit usten dut hau dagola. Bai, usten dut baiet. Bai, Xabier Muguruza dago. Ze guapo azaltzen zeate. Ze ipini behar du, Helene? Elsak ze ipini behar du? Musika? Batzutan behian, ikutu jozu behian, ze batzutan behian... Martxel, Martxel.
Martxel. Eta galdera horretan proposamen antzeko bat somatu nuen benetan, baina nenizun esan gaztegia zehalako. Eta ez dut nahi zure harima pozo indu, baina maite zatxu dala zendagezu. Zeure bota alto eta gona beltzoiekin, zeure begiaratzek mundua ikusteko dute. Zeure begiaratzek mundua ikusteko duten gardentasunagatik. Maite zatxo bezarkatu nahi zinjuzket, zeure larru goxua nire egin, zeure gorputz esnatu berriaz mozkortu, zenta maite zatxu dala zendagizu. Zeure bota alto eta gona beltzoiekin, zeure begiaratzek mundua ikusteko dute. Zeure begiaratzek mundua ikusteko duten gardentasunagatik. Maite zatxo zaitut hitz egingo dugu, eta zeure zenargai gaztearen berri emango didazu, eta bihotza purtuen gozait pixka bat gehiago, posible bada bederen pixka bat gehiago. Zenta maite zatxu dala zendagizu, zeure bota alto eta gona beltzoiekin, zeure begiaratzek mundua ikusteko dute. Zeure begiaratzek mundua ikusteko duten gardentasunagatik. Maite zatxo Zatxo, bai, bai, bai,
astean itzarri naiz, kanpaiak handiren etxean, eguna piztu da alai, auzo Poloniarean, India kaletik San Juan kalera, eguzkiaren lehen printzak. Auzo denak maite du eguzkia, negu ilunak utzitako saria, hemen da eguzkia. Iria gorriz ageri da, ibaiaz bestaldean, bizileku erraldoiak argitzen doi-doian, India kaletik San Juan kalera, eguzkiaren lehen printzak. Auzo denak maite du eguzkia, negu ilunak utzitako saria, hemen da eguzkia. Urdin zubitik trenak pentsamendutan naua, bere horretan dirauena, maite duen egoguak, hemenetan naizen munduan, India kalean edo San Juan kalean, auzo denak maite du eguzkia, negu ilunak utzitako saria, hemen da eguzkia.
Oi laborari gaixua, iaurrek jaten hartua, ugi eta ardo geinatzen, hau erren asetzekoa. Alere haina maite, nula hartzaineko txoa. Argiliren atreta, arek badaki zer pentsa, murria gaizki egin eta erdiruak loiztapa. Etxia lurtatu denian, arrien gaiztuak falta. Eskalanpu eginiak, ebasten du materiak, zazpira xus paliodina, saltzen baitu amabira. Ustatu janen saria, etxen gozaz familia.